Bizkaiko zergadunek 40.000 eurotik gorako loteria sarietan bakarrik jasango dute loterien gaineko karga berezia. Eta kargaren oinarria kopuru horretatik gorakoa izango da. Aldundiak orain arte 2.500 eurotan zegoen salbuespen muga igo du Gobernu Kontseiluak onetsi duen foru dekretu baten bidez. Dekretuan, bi trantsizioaldi ezartzen dira. 2018ko uztailaren 5 aurrera egiten diren zozketetako sarien muga 10.000 eurokoa izango da. Eta 2019 urtean egiten diren zozketetako sariena 20.000 eurokoa. 120ko karga hori estatuaren autonomia erkidegoen, ontzeren, gurutze gorriaren eta Europako antzeko erakundeen loterietako sariei aplikatzen zaie. Sariaren ordaintzailea dauka bidezko atxikipena egiteko ardura. Beraz, saridunek ez daukate autolikidaziorik aurkeztu beharrik. Neurri horren bidez, Aldundiak lortu nahi izan du bizkaitar zergadunen tratamendua inguruko zerga administrazioena bezalakoa izatea. Hau da, bai salbuespen mugak bai trantsizioaldiak uztailaren 5ean onetsitako estatuaren 2018ko aurrekontu orokorrei buruzko legean ezartzen direnak berak izatea. Loteria batzuen sarien gaineko karga bereziari esker, iaz 11,4 milioi euro bildu zituen Bizkaiko Foru Ogasunak. Nola nahi ere, karga seri ezartzen zaioen jakinik, ekitaldi batetik bestera asko aldatzen da bilketa. Adibidez, 2016an, karga honen bidez, 4 milioi euro bildu ziren, eta aurreko urtean aldiz, 19,2 milioi euro. Hau da, 2016koa halako 5.